Azkar pasa dira 10 urte hauek, eta horietan zehar hainbat irtera, hainbat ekimen, hainbat bilketa solidario burutu ditugu. Baina batez ere, egin diguna 10 urte hauetan izan da, gure egunerokoan jasangarritasunerako desegokiak diren ohiturak aldatzen joan, eta gure lurraren osasuna zaintzeko egokiak direnengatik aldatzen. Eta oso harro egon gaitezke azken 10 urte hauetan egin dugun lanaz. Eta hori ez dugu guk bakarrik esaten. Eusko Jaurlaritzak ere eman digun bandera berri horrekin, eskola jasangarria ziurtagiria erakusten duen bandera horrekin, berak ere hala esaten digu. Oso ondo ari garela lanean eta jasangarritasunaren alde urrats garrantzitsuak ematen ari garela.